Datozen 4 urteetarako helburua gure gizarte zerbitzuen kalitatea indartzea izango da. Gizarte zerbitzuen euskal sistemarako sarbide bezala. Pertsonak ardatz dituen arreta bermatzea, balioetan oinarrituta eta esku hartze sozialaren abanguardian. Gizarte politiketan ere Bilbo hiri erreferentea izango da. Argi eta garbi esan nahi dizuet, nire proiektue, Juan Maria Aburturen proiektu nagusia pertsonak dira. Pertsona guztiak, umeak, adinikoak, emakumeak, pertsonen bizikalitatearen eta ongizatearen alde lan egitea, Bilbo kohesionatu eta inklusiboaren alde lan egitea. Pertsonarik ahulenek eta behar handienek dituzten etengabe aurrera doan baina inoratzean usten ez duen hiri honetako partaideak direla senti dezaten. Nos mueve Bilbao, bat eginik.